Korrika hemen da, prest al zaudete lekuko hartzeko. Euskara Gara lelopean aurten korrika Xiberutikan mendebaldera doa, Atarratzetik Bilbora. 11 egunez 2175 kilometrotan milaka lagunek eramango dute lekukoa, gau eta egunez gelditu gabe. Atarratzen hasiko da korrika, eta Basaburua eskualdetik lehen aldiz pasatuko da 1985 geroztik. Zuberoa, Nafarroa Beherea, Nafarroa, Gipuzkoa, Araba eta Bizkaia zeharkatuko ditu, Bilbon azken pausoak eman arte. Peio Reparazek egin duen kantuak dioen moduan, Xiberutikan mendebaldera eskuz ibiliko da lekukoa. Herriz herri, auzorik auzo, kalerik kale, eta martxoaren 29an Areatzako zubi honetan amaituko da korrika. Azken metroak mezua irakurriko dituen pertsonaia ezkutuak egingo ditu. Nor izango ote da? Aurten korrikak herri gora omenduko du, Euskararen alde Nafarroan egiten duen lanagatik. 24. edizio hau historian parte hartzaile gehien izango dituen korrika izatea espero dute antolatzaileek. Hemen da korrika, zatoz eta egin zure kilometroa Euskararen alde.